Katin. Zer. Ze moduz? Ongi. Ongi? Bai. Eskuetan zerbait duzu? Bai, hau. Zer da? Liburu bat. Ze liburu? Leireren opor miresgarriak. Leireren opor miresgarriak. Miresgarriak zergatik dira miresgarriak. Ezakit jartzen du horrela. Ara, zuk ere ez dakizu misterioa hemen. Baina misterio gehiago badaude liburu honetan, ez da? Bai. Ze misterio mota? Zer topatzen du leirek bere oporretan? Euskal Herriko mitologiako pertsonai batzuk. Ara. Badakizu ze pertsonai mitologiko baten bat? Bai, iratxoak, Mari eta horrelakoak. Erakutsiko didazu marrazkiren bat badu? Bai, Ze ikusten dut liburu hori, liburu puska dela, horri batzuk baditu, gira, eta laminak. Laminak ere bai, ara, laminak. Ongi. Eta leire nora joaten da opor miresgarri horiek izatera? Egin behar du buelta bat Euskal Herritik. Euskal Herritik mugitzen da herrialde guztietan. Bai. Ara, bizikletaz, kotxez, oinez? Abioi? Kotxez eta pasatzen dugu egun bat Bizkaian, beste bat Nafarroan eta horrela. Primeran? Eta zein da zuri gehien gustatzen zaizun pertsonai mitologikoa? Mari, Mari, zergatik? ezakit egiten duelako egan. Egan! Ara, oso interesgarria. Utzi pixka bat? Non dago Mari? Hemendik agertzen da? Hori Mari da. Bai, Ongi, egan. bai. Esku artean dago. Ala ez, Ezakit, sutan agertu da. Irakurri beharko dut jakiteko zer demontre pasatzen den hor. Baina etxera bueltatuko da leire edo... bai, bueltatuko. Arazorik badu bidean? Ez, Ez. Eunda? Eunda hogei? Eunda mazazpi? Tira baina ongi. Hau irakurriko dut nik, Arratsalde batean. basa jaun. Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETV Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.